de bizikleta proiektua egiteko ideia, edo proiektuaren jatorria dago historia aldizkari batean. Bertan aurkitu genuen artikulu bat, hitz egiten zuena bizikletaren garrantziaren inguruan emakumearen emantzipazio prozesuan. Eta gainetik, oso gainetik, baina aipatzen zuten Bicycle Face izeneko gaixotasuna, ez? Eta ari horretatik tiraka, joan ginen gaia sakontzen, gaia lantzen, eta hortik jaiotzen da proiektua. Kara bizikleta zera labur metraian, ikusten danez, erabiltzen dira artxibozko irudi dokumentalagoak direnak, fikziora jotzen dabe bai, argazkiak ere artxibozkoak direnak. Helburua zen emakumea bizikleta gainean nola errepresentatzen zen hasieratik, zine jatorrian da argazki jatorrian. Eta hortik tiraka aurkitu genituen artxibo dokumentalak eta fikziozko pelikula pilo bat. Orduan, hortik egin genuen aukeraketa bat, irudi ikoniko edo emblematikoenekin, eta nolabait artxibo desberdinak erabiltzearen helburua, bat ikustea, errealidadean edo historikoki izandako irudiak, baina bestetik ere guk kolas modura jokatzen dugu, umorea, historia horren reinterpretaziora eramaten dugu, hori hartuta, historia hartuta, eta guk berriro moldatzen dugu, montaiaren bitartez, eta beste ikuspegi bat ematen dugu emakumea eta bizikletaren inguruan. Kara de bizikleta ja pasada zine jaialde ezberdinetatik, eta oso pozik gaude, harrera oso ona izaten ari dalako, eta publikoaren erantzuna ere oso ona izaten ari da. Zinebin jaso zuen publiko gaztearen saria, hori guretzako oso garrantzitsua izan zen. Ze guretzako gazteen begirada beti da oso garrantzitsua. Gainera goraipatu zuten oso freskoa zala, oso originala, baliabide anitzaket nahasten dituela, eta guretzako hori oso garrantzitsua izan zen. Nik uste dut hori, jaialdietan edo pelikulak daukan arrakastariko bat badala, gaia interesgarria dela. Bapatean da, gaixotasun oso berezi bat, asmatua dena, eta horrek engantzatzen du. Guretzat, kara bizikleta Malagako jaialdian, eta justuki, afirmando los derechos de las mujeres saia horretan aukeratua izatea, guretzat arrazpozgarria da, eta gure ikuspegi feminista oso potentea da film hontan, eta justo sai horretan egotea ere aukeratuta ikusten dugu kristolako aukera. Horrek ekingo delako kristolako plaza publiko interesgarria. Ez genuen espero, Malagan hautatua izatea, eta ikusten dugu gainera oso erakusleio potentea dala, Egia da, justo badaukagula ikuspegi feminista hori eta jaialdietako lerroietan txertatzen ari dela, programazio aldetik, eta uste dugu ere, badala filme bat ez dula zertan egon behar sekzio feminista edo emakumeen eskubideen aldeko sekzio horretan. Uste dute pelikula honek publiko guztiendako, inkluso esango nuke, umeentzako ere, zuzena izan daitekela. Labur metraiaren azkenengo zatia, Eibarren inguruan eta Euskal Herrian ja fokua jartzen du, bestela kara de bizikleta esango genuke nahiko unibertsala da gai baten inguruan hitz egiten duela, baina egia da hor Euskal Herrian eta bereziki Eibarren bizikletak eta bizikletaren fabrikazioak, ze garrantzia izan duen erakusten dugula, eta nola armagintza horretatik bizikleten fabrikaziora nola pasatu zen garai horretan, eta igual horrek harrituko du publikoak. Kara bizikleta ondoren egia da, urteak eman ditugula honekin, ontze gaude justo erakusketa edo hori publikoki edo pelikula erakusteko momentua da. Historiotxoak baditugu, nik uste bai Amaiak bai nik, baina nik behintzat momentuz ez daukat burua urrengo proiektuan. Ni banabil hor sortze prozesu horretan, idazketa prozesuan, ideia ezberdinak ditut buruan eta hor nago ideia hoiei buelta batzuk ematen, baina esango nuke kara de bizikletaren sortze prozesuan bertan, urteak eman ditugu dokumentazio fasean eta gaiaren inguruan irakurtzen, eta aurkikuntza batzuk izan ditugu. Eta gidoiaren bertsioren batean agertzen ziren emakume
txirrindulari edo txirrindularekin oso harreman berezia eduki zuten emakumeak, guk aintzindaritzat ditugunak, eta garai batean hoien istorioa kontatzea ere bururatu zitzaigun. Azkenan 23 minutuko zera bada, eta hori, badago, ez? Hainbat ari geratu dira pendiente. Ez dakigu tiratzeko moduan dauden, eta horiek osatzeko moduan, edo ikus beharko da.